Esan nuen bezala, datorn urtea begira, ez ginen ipiniko, lasaitasun matematikoa hartu arte. Lasaitasun hori ondala aste batzuk Zaragoza etorri zen, lortu genuen, bat eta behi irabazi ondoren. Eta hortik aurrera ipini genuen martxan datorren urtera begira. Momentu horretan hasi ginen, ebaluatzen, urtea, aztertzen, analizatzen. Hainbeste kuestiño, bai alde kirola arlotik eta bai instituzional arlotik. Eta alden neurrian erabaki eta hobeenak hartzeko datorren urtera begira. Horrei refleksioak kontrastatu ditugu arlo guztietan dauden pertsonekin, estamenduekin, eta bueno, atzo gauean gura azkenengo junta batzordean horren arabera eta denokin kontrastatu ondoren erabaki hartu genuen, erabaki ahoz bateko erabakia, erabaki instituzional bat, eta zuen zuei kontatzen noa momentu honetan. Gure erabakia Marcelo Bielsari ez proposatzea datorren urtean Atletiren bankioa egotea da. Marcelo Bielsa, dakizuenez, azken bi urteetan egonda gurekin, gurekin etorri zen, erongo urte baterako, pasadan urtean berriro onartu zuen gurekin egotea, eta nik uste dut legezkoa dela Marcelo Bielsari bere lana, eta berak ekarri duen ekarpena guretzat behar den bezala baloratzea, baina bueno, guk datorren urtera begiratuaz, eta beti Atletik goian ipinita eta bere interesaren hobekuntzarako beti begireta, uste dugu aldaketa bat egon behar dela.